Bueno, txikixesa zein zure superheroik edo zutzako gogorrena eta handixen aranak baztertzen batzu, horrek sortzen daben oztopuk ezti errezak gainditzi. Eta hau de azkanengoko kanti konponirotena, Nomadak eta Kofrak disku atara ondoren kaleratu neban. Eta deitzen da Zergatik ez. Eta hola dio. Jantzia odol gorriz inguratuta, eskuak zikatuta, zigarro guzaina. Zergaitik inoiz ez guretzako denbora, zergaitik inoiz ez guretzako mundua. Telebista zahar bat sintonizatzen, inoiz gertatu ez ziren historiak, zergaitik inoiz ez bezarkada galdua, zergaitik inoiz ez gura hotzantzun gabe. Berandu ez natu zinen, bidez goibelak uzlea argitzen, gutunen bidez konektatzen, indari gabe lo hartu genuen. Opera viniloak volumen bortitzen, kuadrozko mantazarrak lurrean botata, zergaitik inoiz ez bezarkada galdua, zergaitik inoiz ez guretzako mundua. Telefonoko hitz galdua, malkoan oran, bidea amaitzen, etxea hotza bapatean, isiltasuna, amaren negarra. Berandu ez natu zinen, bidez goibelak uzlea argitzen, gutunen bidez konektatzen, gari